Lehenik eta behin, nik esango nuke gure urte zaila eta gogorra izan dela 2006a, ez zuzen ere, 2015eko plangintza hori martxan jartzeko, ejekutatzeko urtea zelako, eta emaitza borobila izan da, ez zuzen ere, jarritako azpiegituretako plangintza guzti horiek dagoeneko ja esleitua daudelako, eta horrek ematen digut lasaitasuna handia, ez? Gogorra izan da, baina aldi berean fruituak asko eskaini dizkigu, eta nik esango nuke pozez gaudela. Edo zen kasuetan horrek ez daitu lasaitzen, baizik etorkizunari begira ambizio gehiago kokatzeko beharra ekartzen dugu, eta nik esango nuke batipat gobernantza arloan eta baita ere ekonomia arloan apustu nabarmenak egin beharra dauzkagula datorren urtean, eta horrek indar berritu egiten gaitula eta ilusioz betetzen gaitula.